¿Listo? Recording is on. Vale. Bueno, laburpen gisa esango dugu lortu zutela ies egitea hiri hartatik Friburgotik eta baita ere bigarren gaua onik irten ziren 3-8 goseti eraso, 3-8 gosetiek eraso zietenean. Vale? Eta iritsi ziren, hiritar musikagile baten, konpositore baten etxera, eta hantxe ostatu edo alokairu hartuta, ez dakigu berea zen etxea edo ez, baina gauza da, kontzertu konkretu baten begiratzera, ikustera, gozatzera joana zela duela urte betez geroztik. Bale? Eta hantxe zineten, ostatu hartuta bere esku zabaltasuna dela medio. Bale? Hantxe zarete eta, oiarrak jotzearekin batera esnatu zarete. Eta esnatu zarete ordurako ja entzun duzue bere etxeko morroiak gauzak eramaten dituela beko sotoan leku batetik bestera eta sartzen dituela gurdian edo orga batean. Ez dakizue oraindik, ez baituzue ikusi. Baina goizean goizetik jaikita zaudeten ez, ez duzue denbora gehiegi galduko. Izan ere, etxeko nagusiak, Salierik berak, premia du lehendabizi hirira joateko eta hortik baroi Gunter von zintzen? Mulhofer, Gunter von Mulhofer baroiaren gaztelura aurreratzeko, ez? Eta hortze zaudete, zuen pentsamenduak zertan dauden jarrita ez dakit, baina argi dago ez dagoela berogailurik goiz horretan eta ezurrak uste baino gogorrago edo sentitzen dituzuela. Borisek ordu erdi pasa darama hotzari muskuluak tenkatuz eta ariketak eginez, aurre eginez, eta Gunter Antonio Salieri ezagutu ostean konbentzituta dago gizon zarrari agure honi lagundu egin behar diogula alden guztian eta alegin guztiak ingo ditu bere kamarada berriak konbentzitzeko. Bale, bera jaisten zarete, arrautzo pila batzuk jan ondotik, eta mesedez, aurrera jarraitzeko, zuek oinez joan beharko duzue, izan ere, behan ikusi duzuen gurdi txiki horretan pertsona bakar batentzako baino ez dago lekurik. Baina atseginez joango zarete gurdiaren atzetik, ez da hala? Ez geuken saldirik. Direponia hirian dago. Direponia akaso tertzioen gozaritarako prestatuta egongo da. Hau itzuliko diet hau. Bale, orduan hurbiltzen zarete, herrira, eta baroiaren izena eta baroiak prestatzen duen behin betiko koroaren eta piezaren oroigarri izango dena, baina batez ere aintzindari izango diren prestaketak borborrean daude. Jendeak badaki gaur ilargi betea izango dela, eta jakina, goiz da oraindik herrian, baina jendea prestatzen ari da, eta lana edo lanaldi, jardunaldi amaitu ondotik, joango da gaztelura ziurrenik. Zuek, zer egiten duzue? Gaztelura aurreratu, milia pare bat baino ez daude herritik gaztelura bitartean. Orduan, zuek erabaki. Merkatu joan, ze tratutara heldu ginen Salierekin? Gauan itxiko? Ez, Salierik besterik gabe, esan dizue zer asmoak zituen, zuek orainik ez dakit. Eta berakin etorri Nik uste lagundu egin behar dugula. Besterik, baina lagundu zertan? Behar duen gizon honek gure laguntza behar du, konbentzituta nago. Gizona ikusten duzue oso zaharkitua eta, bere bizkar gainean zama handi bat eramango balu bezala. Gainera ezindua dabil morroi horren laguntzarekin.
Eta akaso eskatzen ari da bere azkeneko guraria betetzea besterik gabe. Ba, ikusi duzu etxea, hauts apur bat aurkitzea oso zaila dela, oso gizon garbia eta zintzoa dela. Bere moduengatik eta eskuzabaltasunagatik ez zenukete esango berez bestelako asmoak dituen pertsona denik. Agure bat baino ez. Musikari handi izandako da, edozein kasutan. Bena, hori ikusita, nik uste, Manfred ibilikoa pentsatzen da, eta ige santza goiesen gau hortan, logo edo deskansurako toki bat eskaini dozgunez, eta gero gozaria eta hori dena, gutxienez kontzertua bukatu arte esku bat botatzea, kontzertua ondo irten dadin laguntzia, ondo gongo ditzakena, pentsatzen dago Manfredek. Eta hori buruan eukita, eta kontzertua Gazteluan baldin bada, komendakotzot Boris eta Esmeraldari, Gaztelutik buelta bat emotela noia, ikusteko haber eskenatokia eta zer gertatu lehiken, eta honako gauza. Badakigu baroia nun egongo den? Bai, Gazteluan. Ez zaio ikusi prestaketak egiten hasi zenetik, orduan han egongo da, ziurrenek. Eta zer nahi zuen Salierik, baroi horrekin egitea? Ez, besterik gabe, berak txikitan ezagutu zuen eta jakinik bere fama txarra edo eroaldiak pasa izanaren berri izan zuelako, jakinik bere azkeneko edo behin betiko kanta prestatzen ari zena, hiria utzi eta jakinik akaso bere azkeneko urtea izango zela edo, ez dakit, uste dut, bere grina asebetetzeko gauza bakarra zuela buruan ikustea, baroiaren azkeneko, baroia baritono ezagun baten ahotsa da eta aspaldian dabil galduta. Galduta ez esan nahi dut bere Gazteluan sartuta eta bere gauza bitxiak eginez, ez? Baina batez ere, beti ahots berezi eta espeziala bilatuta. Ni Salieri gizonaren gana noa, eta badirudi kontzertua hemendik ordu batzutara izango da, ez? Uste dut? Bai, gaualdera, argi betearekin. Orduan orain, eguna duzue aurretik esan bezala. Salieri jauna, ze prestaketa hain barko genuke kontzertua baino lehen, nahi alduzu xerlekuren bat, edo agian kusinen bat erostea, eguerdirako bazkaria zer behar du? Ez duzue arduratu behar, nirekin etorri nahi baduzue gizon emakume jatorrak dirudizue. Zuen laguntzak eta zuen elkarrizketak lagunduko dit gaua bitartean geratzen zaizkigun ordu hauei, lasaiago edo besterik gabe atxeden hartuta pasatzeko. Orduan eskertzen dizuet bakarrik konpainia honean etortzea. Eta ez zaitezte arduratu bazkari eta oturuntzekin. Nik emango dizkizuet behar dituzuenak. Ez kezkatu. Gaztelua ikusgarria da, inondik ere. Zuek erabaki dezakezu zerrekin, antzaudetela. Baina bitartean oso paisaia polita dela esango nuke. Eta zer egin daiteke herri honetan denbora pixka pasatzeko? Herria txikia da eta baroiaren lurraldeen barruti honetan herriska txikiena izan da, ez dago hiribildu edo herri handiagorik. Hemen gehienak dira baserriak eta baserritarren barruti eta landak. Orduan, okina alkatea hemen bizi dira, baina plaza txiki hori izan ezik ez dago beste askoz gehiagorik egiterik hemen. Askoz gehiago egiterik hemen. Orduan, bazatozten nirekin? Bai, noski.
gustatu Aurrera. eman diguzu eta zurekin eguna pasatzea guretzako placer bat izango da. Goizean goiz, iristen baldin bagara, akaso izango dugu leio edo kanpokaldetik entzuteko aukera. Ara eraman dituen Alemaniako koru famatuko ahots gazte hoiek. Benetan, merezi du entzuteak. Segi, satozte, arren. Gau espeziala izango da, inondik ere. Benetan, diotsuet. Orduan, imaginatzen dut haren atzetik jarraitzen duzuela, beste ezer hobeagorik izango ez duzuelako. Eta ordu pare baten bueltan, gurutzatzen dituzue, agurtzen dituzue nekazari batzuk, eta bar. Baina ordu biren bueltan, ikusten duzue ibai baten ondoan, gaztelu bat. Gaztelu zarra da kanpotik, baina izan baditu barruan oraindik ere teilatuak eta ziegak izango ditu ziurrenik, hoiek oso umelak izan arren, eta paretak izerditzen duten arren, dagoen ur eta ezetasunagatik, hantxe beste garai loriatsuagoak ezagututako gaztelu gotorlekoa duzue aitzinean. Bale, dorre bakoitzak gobernatzen du lauki karratuaren erpin bakoitza, bale? Eta atzean badago sarreran ez da ikusten, baina atzean beste aldean badago sarrera luze bat, nondik eta iristen den beste aldetik datorren bide bat. Eta hantxe zaudete, aurrez aurre, gaztelua hor duzuena. Nik galdera bat dut nire arma batekiko. Badaukat, ez dakit oso ondo ze arma mota den, badakit dela 10 bala ditu, eta kargatu egin behar da, txanta bat eraman behar dut. Galdera da, kargatu dezaket arma eta arma kargatuta eraman, edo... Bai, baina, bueno, jakina, bolborak dagoen ezitasunarekin gal lezake. Orduan jaurti beharko zenuke dado bat eta ikusi, zoritxarrez kaltetuta edo bustita izan den, arma hori. Orduan, bueno, arrisku hori egon daiteke. Ados, badazpada bala bat kargatuko dut nire... Nola deitzen da, nire susko arma, zer da? Gurpildun trabukoa edo nola jarri nahi? Ez dugu goratzen, bai. Trabukoa, bai, gentuko dugu trabukoa, bai. Vale. Bai, hori. Ados, listo. Vale, Beni bat! Bi beni! Zergatik ditut beniak? Hiru dituzue. Batek sorte hona duenak lau ditu, ez? Sorte txarra zeinek zuen? Nik. Orduan zuk bi. Hori da. Ni txiroa naiz. Besteek hiru. Eta Ramstein zuri gertatzen zaizu? Barkatu, zer zain duen? Nik sorte txarra dut. Esmeralda txiroa da, zu zer zara. Zein da zure sekretua? Sekretua? Eta ba, sekreturik? Edo bena, sekretua baino... Desabantaia. Arroputza? Bai, izan daiteke. Buru gogorra eta arroputza eta juramentua hori, bai, izan da, ezta? Bat bakarri daukazu bakoitzak, Ez gehiago, bai. Vale. Aretzen ebi ez da posible? Vale, bueno, hortxe zaudete gaztelu aizinean, enbor zurezko ate lodi eta burdinarekin indartutako, sekulako atea, ez? Eta ate hori irekita dago, jakina, baina ez dago, ez dut uste, gero ate txikiago bat badago, zinagoa eta hori itxita dago. Hurbildu zaitezkete, baina bestela, badakizue aurretik oraindik ere 6 bat ordu dituzuela. Eta hori ala izanek zierra egiten duzuen.
Baldago inor sarrera, agian aprobetxatzen arratsaldean kontzertu hori egongo dela, norbait egon daiteke, litxerkeriak saltzen edo... Ez, baina urrutian ikusten dituzue 12-15 urte baino gehiago izango ez dituzten nerabe batzuk, ez? Pentsatzen duzue, abeslariak, koruko abeslariak izan behar dutela, eta besterik gabe, baina bizkor batean sartu dira atetik, ez? Ate txiki batetik. Zeharka hor dagoen ate batetik. Eta besterik gabe sartu dira. Baina ez da ikusten ez aterik ez ezer. Inguruan badabil inor? Ez oraindik. Gerturatuko da Esmeralda, atea joko du, eta seguruen Gaztelu barruan erdiko plazan, ez dakit nola esan, zer egongo da egiteko. Bale, Patioa. kontua da, jo duzu latean, ez? Tok, eta, nonbait, atentzioa edo besterik gabe, harrera egin behar dizunak, ibili behar ditu metro asko alako leku batean, ez? Ta badakizu asko, soinua entzun eta iristerako tarte bat badagoena. Orduan elkarri begiratzen diozu esan ez bezala. Arduratuta zaudenean, orduan irekitzen datea, ez? Kaixo, jaun Andreok, agertu da, zerbitzari bat, ez? Maiordomoa. Pentsatzen nuen letzego lainoa. Zeren beharrean zauzkat? Mesedez, bizkor, kondea baroiak nire presentzia behar du, gaurko prestaketa guztiak burutzeko, baina zerbait beharrak duzue. Enteratu gara... Eman. Ez, zuk jodozu batia, zu aurretik. Entzun dugu, arratsaldean emankizun bat zeneukatela, eta gizon horretxu hau Salieri ekarri dugu bertara. Berarekin gatoz, sartu gintezke, zuen gaztelura? Sentitzen dut jaun estimatu hori, baina berori eta bere lagunek itxaron beharko dute kanpoan. Gaurko eguna oso espeziala da eta ezin dugu ari bakar bat ere utzi. Zaindu gabe orduan, baroiak eskatu dit mesedez inor ez sartzeko. Eta besterik izan ezean, mesedez itxaroteko eskatzen diet. Barka beza, baina gurekin datorren gonbidatu famatu hau. Ez da edozein tokitan agertzen denetakoa. Eta ondorioz, bera gustora eta presentzia tranquilan egon dadin zuen baroiaren emanaldi honetan, sartu eta eskenatokia eta ingurua ikusi nahiko genituzke eta non jarriko den Salieri jauna ikusi, argitu. Hori bakarrik. Oda, paseotxo bat egin eta bueltan iztengo gara inongo arazorik jarri gabe. Pixka bat egiten irekitzen duzue tartea, ez? Aurkeztu duzuen gizonaren aurpegia ikus dadin, eta zera egiten du maiordomoak, begi bat kliskatzen dugula fintzeko, bestea ez dakit kataratak dituen edo, egiten du keinua, ez? Errekonozitzearen, baina ez dakit, ez du errekonozitzen, eta jakina, baroiari zordio, baroiaren morroia da, eta ongi argi utzi dizkio zeintzuk diren aginduak. Hori hala izanik, besterik ezean, jaun Andreok, itxaron beharko duzue, herritarrekin batera sartu beharko duzue, eta ez arduratu, bilatuko diogu leku aproposa zuen berorien lagunarentzat. Hala espero dugu eta espero dut baroia esaserretzea bere morroi leialarekin egutzazken irabazi dezakeen prestigioa irabazten uzten ez diolako. Eskerrik asko. Keinu bat egiten du buruarekin eta izten du atea aldi berean. Orduan, hantxe zaudete, orube batean, eta nonbait, trumoiak gaitzen dira eta ekaitza inguruan dabilela
sumatu daiteke. Urruti oraindik, baina, bueno, besterik izan ezean, oturuntza edukitzeko une egokiagorik ez dela egongo, jakin badakizue. Eta berak bere morroiari esan dio, mesedez, prestatzea. Gazta, ardoa eta behar diren guztiak. Bale? Orduan, inguratzen zarete, eta jakiak jaten ari zaretenean, eta tripako zorriak baretzen, nonbait, izan ere azkeneko 2 egunetan, bai bat gauean zerbait jan eta gaur gozaldu, baina 2 egun lehenago 48 ordu luz egon ondotik ezer jangabe gusto handiz jan dituzue. Agure honen gonbiteak. Eta horrela gustora zaudetela, tarte polita duzu, Zuen, zuen adiskirantza edo harremana sendotzeko pixka bat, eta nonbait konfiantza pixka bat garatzen hasi zarete, eta kontatzea otu diozue norberak bere historiatxo bat. Vale? Historia horiek erakargarriak eta ongi funtzionatzen baldin badute. Beni bat izango dute orain sari bezala. Vale? Baina antxe zaudetela, urrutian fintzen baldin badituzue belarriak, entzungo duzue, nola koruaren ahots gazte horiek entzun daitezken, eta bai, findu pixka bat, ikusi, entzun. Bai, notiz, ezta? Ez duzue bota behar, entzuten da, bakarrak zaudete. Bale, musika jarri dozu. Bale, ilargi betea daukagu gure buru gainean, eta Borisek... Ez, baina Borisek kontatzen... Itxaron momentu bat, jauna. Izan ere, aterako dugu karta bat, eta kartak aginduko du zer nolako historia kontatu behar duen, berorrek. Orduan, bale, zer dira, bihotza, baitasunezko historiatxo bat kontatu beharko duzu gure belarrien gozamenerako. Bai, eta Borisek estultxo bat egiten du eta lotxagorritu egiten zaizkio arpegiko bi aldeak, eta kontatzen dizue nola bere bizitzako maitasun bakarra galdu zuen 8 gizon baten atzaparren artean gaur bezalakoa den ilargi beteko gau batez. Eta hori da bere kontatzeko dokan maitasunezko historia bakarra. Sekretu asko gorretzen ditu, baina harreman horrek. Nortzen 8 hori, nola bilakatu zen gizotxo? Oraindik ere Borisek ez daki, baina badaki aurkituko duela, erantzuna. Vale, bueno, beni bat jaunarentzat. Pera mundotazu, A ber, bigarrenak zer nolako historia kontatzen duen. Vale, gaurkoa oso erotiko festiboa da, piknika. Eta hurrengoak badu ere zer kontatzeko. Amodioari dagokionez. Zeinentzako dau? Zeinek nahi du? Menaldak. Vale, amodio historio bat kontatuko dizuet. Agian izenak aldatu beharko nizkioke historio honi, baina ez dute egingo. Nire herria Alemanian dago. Edo ni hor, ez nintzen hor jaio, baina hor bizi nintzen, txikitan. Bazegoen nire herrian gizon gazte bat esango genuke. Abizenez von Ramstein. Ez zen Manfred. Baina Manfreden familiakoa. Edo hobeto sana. Zen. Orain ez dago gure artean.
iskutuan topatzen ginen ikuiluan askotan, eta hor biltzen ginen musuka eta zirrika. Bere aitak deskubritu gintuen arte. Ez dakit, agian norbaitek esango zion, ez dakit Manfred izango zen, gu ikusi gintuen ikuiluan eta aitari txibatu ziona. Akaso beste norbait izango. Urrungo gunean, gure familia herritik kanporatu gintzuten. Mederruz, edo hori esan zuten. Nire aurpegia jarri zuten herriko pareta guztietan. Bando bat idatzi zuten, nire marrazkia hor agertzen zen, eta zipoka ibili ginen hilabete pila baten. Herriz herri eta inon asentatu ezin. Ramsteinek kruzirraia egin zigun. Ez dakit non egongo den nire maitalea. Akaso gazteluren bateko ziega baten izkutatuta. Vale. Lengusoak dira nire lengusoak. Lenguso urrekoak. Hartazu beste bat, jauna. Bai, Eta ikus ezagun, Ramsteinen historiak zer dakarkigu. Hala, venga, diamanteak. Eta diamanteek badute erronkatik asko. Zera, bere pertsona guztiek dute erronka bat beren bizitzetan. Batzuetan ez dute lehenengoan lortzen. Akaso bigarrengoan. Akaso inoiz ez. Baina horrek bultzatzen ditu, akuiatzen ditu aurrera egiteko. Ea ba, Ramsteinek. Osea, erronka historia bat da, planteatu beratzen. Bai. Bueno, denok dakizuen bezala gaur egun Manfred von Ramstein Europako ezpata gizon jaioenetakoa da, baina ez da beti horrela izan, eta horrik arrazoi bat baka. Umetatik, noble izanik, gurasoek, gura aitarekin eta nire nahiekin gerrara joan izan du naiz. Eta beti danik izan naiz, nola esateko etxeko ardi beltza. Baina ez ardi beltza gaiztoa edo nobleziaren ideala betetzen ez nituelako hasiera batean behintzat. Baizik eta gure etxekoak ezagunak ziren, beti izan dira ezagunak nobleen artean, espatarekin oso onak izateatik. Baina nik enuken interesik, umetan. Enuken interesik. Eta horregatik ni amarekin konpuntzen nintzen ondo. Eta horregatik gura aitak harrapatzen ninduen aldero kristoneko parizak emate zitean. Anai nagusiagoak ere bai. Eta hori izan zen nire bizitzako lehen urteak. Eta horrek horrela jarraitu zuen gerretara eramaten ninduten, minimo batzuk ikasi beharra ikutzen nuen, nik ez nuen nahi, jendea hil behar izaten nuen, ez nuen nahi. Baina hori izan nire bizitza. Prozesu hortan, momentu batean, anaia hiltzan, gerran anaia hiltzan, gero horren manaia, eta aitaren frustrazioak gero handiagoak birtu zian. Azkenean, fortzatuta edo, bizitzeko fortzatuta, aitak bere frustrazioak igual aseran ukabilekin, gero egurrezko espatarekin, baina azkenean eretzako espatarekin soltatzen zituen niregan. Eta holako azkeneko frustrazio asalto baten aita neonek hil nuen. Eta Every 3 seconds, the world loses a child. Your donation can help to stop this. Visit internationalchildrensfund.com. Eta Londonen, noski, anaiak ere bazekiten, beraz anaiak ere hilin behar izan nintzen. Eta orduan von Ramsteinen abizen handia nire gain gelditu zen. Europako espataririk onena. Baina. Vale. Ongi. Izan du ez usteko bat historiak, eta horrek merezidik dagokion benia.
Harrituta begiratzen zaituztet, nire bi kideak, baina badago nolabaiteko apreziazio bat zuen zintzotasunagatik. Manfredek, hori ikusten baldin badu, nire historia oso beltza da. Eta hortik oraindik eta beltzagoa bihurtu zen. Baina heldu zen momentu bat non nire burua, nolabait islatua ikusi nuen, nire buruaren gauza etxar guztiak islatua ikusi nituen beste pertsona baten iraganean. Eta horrek utzi zidan ikusten, benetan monstro bat bilakatu nintzala. Eta, orain nire helburua bizitza hontan, da egindako hiek zuzentzen jarraitzea. Egia da, aita izanaren inongo arrepentimenturik ez daukala. Anaia hil izanena bai. Eta beste hainbat hil izanena bai. Baina, aitaren kasuan, excepzio bat. Vale. Bueno. Aizue, zuen bizitzak hobenez beterik daude, edo beste 3 pertsonek eragindako kalten erruki, edo mina besterik ez duzu pairatu. Eta bai, alderra izabiltzate zerbaitengatik izango da. Hori ikusi nuen nire eskaratzeko atea zeharkatu zenutenetik. Somatzen zen, galduta, edo iparri gabe zabiltzatela, baina gaur eten txiki bat egin iesaiozue zuen alderra ibiltzeko asmoari. Eta benetan, entzun duzuen koruaren ahots paregabeak eramango zaituzte beste dimentsio batera. Bai, aireratzen zaretela somatuko duzue, benetan zindagizuet hala izango dena. Orduan, hasten zarete ikusten, ja arratsalde pasa da eta jendea inguratzen hasi dela. Bide bazterretatik ateratzen hasi dira, bale? Eta, jakina, ireki dira, bale, gazteluko ate tzar erraldoi horiek. Gonbitea hor dago. Eta zorionez, denek badakite, behin baino errepikatuko ez den, edo behin bakarrik gertatuko den gauza baten, gertakaria ospakizun baten aurrean zaudetena. Barrura. Sartzen zarete, segizioarekin batera, ez? Nonbait? Eta gazteluaren barnealdean zaudetela, ilunabarrak estaltzen ditu Von Mühlhoferren gazteluko almenak. Eta kobre koloreko oial mehe batek estaltzen ditu arlautza guztiak. Estali edo besterik gabe, argiztatzen ditu. Zuek atarian zaudete atzean pixko bat, hau bete hortz esan nahi den bezala, ez? Eta Baroi Mühlhofer jaunaren presentzia ikaragarria da, ez? Esan bezala, oial gorri bat dago atzean, eta egin dezakezue jaurtiketa bat ikusteko, zerbait hautemateko. Egin zazue jaurtiketa bat. Notiz. Hauteman. Bai, hauteman. Alko zenuke koma trakerra berriz konpartitu. Beitzen, nik ez dut ikusten. Nepez. Eskerrik asko. Vale. Hala ere ez dute zer gainera bota, ez dituzten. Ni berez. Neuri bez. Notiz ezin duzu zuen fitxetatik bota? Ez. Ezin dugula trakerera gehitu asuntoa. Hori da kontua, saiatzen ari nintzen. Nere tirada gaizki dago, Zein bota dau, zeiko guzti horrek? Nik baina dago. Zeba? Porque fighting da. Judir. Bueno, berez dado berdina daukat, Konbatra gerrean sartu behar ditugu, hauek. Ez dakit zeba, baina ez dut lortzen, neria sartzen. Zuk igual sartzen aldi guzu. Bai, ari naiz duela tarte luze bat.
proba indut borratzen tokena, ideia honi itxu jata berriro jarri nik ikusteko. Eta izan da oso idea txarra, A ver. Non behar dut ontakeri bat, baina. Que hau chase trackerra da, ez combat trackerra, Chase tracker da. Eta zerratik, nik ematen diot combat trackerrari. Eta ateratzen da chase tracker. Chase tracker, bai. Eta, a ver, kartak banatu guri. A ver, zer bai aldatuko nian, Hostia. Ez extraño. Hoi dela. A ver, egia da, aktualizazioak egon direla, eta justo Savage Worlds berriarekin ari direla buru belarri, Bariteke zeukitu izana nahi gabe, nahi gabe. Ez dakit nahi gabe nahi eta baina. Bueno, a ver, begira. Bueno. Horai, bai. Boris? Bai? Han? Baira? Esmeralda. Listoren, bai. Ba, ez dakit zerratik. Ez dakit zer egin duzuen, baina bai funtzionatu du. Nik sartu ditut. Itxaron. Bueno, bideoan moztuko dut, gero. Vale. Lehen esan dizudanez, nire geldik eta berez gehi bat da akrobatan naizelako. Ez banago zamatuta. No. Baina, ala era raro dago, Tracker hau ez da betikoa. Aldatu dute. Azkeneko aktualizazioan edo aldatu dute. Vale. Que no he dicho nada. Korua nun legoke hemen. Bueno, itxaren momentu bat. Bai, barretu. Listo. Vale. Bueno, bota notice. Venga. Notice. Nik amarratara dut. Ongi. Nik... Vale, ba... Borisek... Onda nire tokena? Sartu zara? Bai, sartu zara. Bai. Borisek badaki, ordea, Gunther von Mühlhoferren atzean dagoen oial gorri eta pisutxu horren atzean zerbait egon behar duela. Hori bakarrik, bale? Zuek, suposatzen dut lagundu duzuela Salieri esertzen, ez da ala? Nune eseri da? Aurrekatean dago, ezta? Ikusten duzue? Aurrekalden eskubide. Horren bai. Vale. Eta jakina bere morroia lagundu du. Boris, bertan getitzen da. Eta hemen dago jende hori, zer dira, guardiak? Bai, etzen dituzke ikusi behar. Eta hemen, kondatzen ez dira ikusten. Hau da, Fantasy Frantzen txarma. Combat Trackerrean ez dituzue ikusten, ez? Zerbait ez da bilondo, hemen. Bai, ez aldatu nahi nion. Zer ikusi barko genuke gela horretan? Ez, besterik gabe, herri osoa eserita, ez? Vale, osar jende da eserita.
jendez gainezka dago, eta Mulhofer ageri da atzean. Teloi horren atzean Mulhoferren itzala ikusi daiteke, ez da ikusten zaio gizon sendo eta Bai. haundi horri. Zuek Mulhoferrekin bildu zarete, ez? Bueno, jende pila bat dago, ez? Hor, eskailetako azkeneko espaloian begira ari da Mulhofer, paziente eta atxeden hartuta, izan ere prestatzen ari da, bere ahotsa prestatzen ari da. Eta prestatzen hasi aurretik, Bale? Hitz batzuk esaten ditu. Eta... Bale. Prestatzen ditu hitz batzuk, aldez aurretik pentsatuak zituenak. Eta esaten ditue, gaur, herri maitea eta etorri izan zareten guztioi. Eskerrak eman nahi dizkizuet, gure koru famatuaren azken kanta politena entzutera etortzeagatik. Haiek ornituko dituzte nire hitzak eta nire abestia. Abesti honek eramango gaitu gure sentsazioetatik harago sentitzen diren gauza eta gertakari espiritualak entzutera. Eta horrek jaun-andreok ez du berdinduko beste inork. Denbora luzea eman dut hau prestatzen. Eta besterik gabe, une batetik aurrera, gure korua hasiko da abesten. Isiltzen da momentu bat, ez? Eta bere ahots, baritonoaren ahotsak gora egiten du. Bere soinu eta ahots sarkor eta sakon hori urteetan zaindu eta ikasitako abeslari bakar batek besterik ezin dezake gogoratu ahotsa horren beste. Eta ikusten duzue, ikusi eta entzuten duzue, iaia aireratzen zaituzten musika. Oso sentimendu handiko musika da eta bere azkeneko bertsolerroek altxatzen zaituzte zuen aulkietatik. Ez duzue somatzen, baina zoruetako eta sabaietako zutabeek badirudi gutxiago pisatzen dutena. Halako momentu batean, amaitzera doanean, tira egiten du, batean, tira egiten du. Tira egiten du oialgorritik. Eta atzean dauden gizaki itxura duten hainbat pertsona, edo ez dira pertsonak, akaso pertsona baten itxura duten estatuak dira. Eta estatua horiengatik badatoz sortzen dira ahots, umel, galdu batzuk, itxota bezala, gora egiten dute ahots horiek, baroiaren, azkeneko tonuaren goraipamenekin. Eta bai, hasieran, ahots arratsaldean entzun dituzuen ahotsak errekonozitzen dituzue, baina denborarekin minutu baten bueltan ahots horiek batean apurtzen dira. Apurtzen dira. Eta agertzen dira. Eta ikusten duzue, estatuak direnak berez, berunezko, altzairuzko edo burnizko
damak direla, eta horien barruan daudela sartuta, koruan, abesten dutenen arimak eta gorputzak. Bai, jendea asaldatzen da, oiuka hasten da eta tropelean ateratzen hasten dira, baina, ez dute denek mugitzerik. Eta hortxe geratu da Salieri. Flipatuta, arraioa, baina zer da hau? Mesedez. Jendeak ies egin du, eta bitartean baloiak erotuta egongo balitz bezala. Esaten du, ikus ezazue, bai ikusi, azkeneko kanta honetan, denok ikusiko dugu benetako argia. Zatozte, gozatzera, bere honetek aterata egongo balitz bezala, eta hortxe dago baroia, atzera begira, eta bere obra ikusten duenaren gozamena bizitzen. Bai! Ongi, eta hasten da hemen borroka. Ikusten dituzu, hor daudela, gizasemen badatzuk, baroiaren zerbitzuko pertsonak dira, bale? Eta, jakina, hasten da festa, jaun Andreok. Hor atzean dituzuenak, koruko abeslariak daude burnizko dama hoien barruan. Burnizko dama hoiek badituzte haragia aldetik aldera zulatzen duteneko hiltze batzuk. Ezten batzuk. Eta ikusten hasten zareten nola horietarik odolezko errekasto batzuk ateratzen diren. Eta behan dauden errekasto hoiek nola bideratzen diren pitzer moduko batzuetara, espaloietan dauden pitzer batzuetara. Eta hortxe zaudete zuek, jaun Andreok, sekulako movida batean sartuta. Bai? Bueno, nik ez dut testan amostu, baina esan duzunean, eta dama berunezko, altzeruzko dama horietara begira dago, bizkarra eman, pentsatzen nahi, bueno, bere atzera hori eta lepoa mostentzat. Aukera baldin badago. Eta hori esaten, hori teran oiala, esan minutzen hauei zaindu Salieri, eta, bueno, lehenengo hori ingo eta gero pestiak ingo itxu. Bai, bale, hemen, nahi dut kartak banatu, ematen diot? Eman niri joker bat. Eta ez ditu ateratzen. Bestela, maizki guzu banan-bana, ez? Ez, baina denei... Partixitetik bestela. Ez, non izaten da. Kontua da nik zerbait ukitu dudala txeix hori ateratzeko, eta ez dakit zer den. Bai, zerbait ikutu oso. Hori argi da. Baina non... Auskalo. Hasi da, trakina, baina zein duzu. Kasualidades ni nahiz lehen. Combat Tracker, orain. Orain bai. Vale. Hor bai. Ongi. Oso gaizki. Joker hori niria zan. Bueno, hemen txegaude. Eneiz azkena izango, ez? Joder. Ramstein, esango nuke jende horrek guztiak kalte indizula mugitzeko, ez? Seguramente. Bai, zu Ramstein hemen zinen. A ver, vale? Esto está sumuten hori ez dena turno de sorpresa. Bueno, vale, Galdera da. Bai, ematen ditut. Zure araua dia. Ez, vale. Bueno, urbildu zataizki orduan. Baina horrek ez du esan nahi... Bueno, erasotzeko aukera duzu, vale? Jon, espaldin badozu nahi, ez. Bai. Aizue, venga, ongi. Itxaron, pasa beharko dizut txanda. Non zaude? Azkena. Hor zaude. Vale, egin jozu erasoa. Ez da huartzen tokena? Bueno, Gainean botota ez da huartzen tokena, ez dago tarjetina iterik, ez? Trackerrera bota hobeto. Trackerrean bota eta listo.
A ber, nun dago, zen dauka honek izena. 10 dauka. 10. Baroi Gunter. Eta Jokerraren figura. Ai, ez dut aumentorik atera. Parri! Ona eman diozu. Bai, eman diozu, ezta? Eta gainera gorakada batekin. Hain bota biot, eskumako, ezta? Bai. Baina ez duzu... 17. 17 dauka. Bai. Izan ere, jakin behar duzue, bere indarra, bere koruan datzala. Claro. Hori izan barun. Vale, bueno, izugarria da zuen begietarako. Eta jakina, zeineten prestatuta olako sarraski baterako. Bai, 11 ikusteko jaioak zareten ez? Hala ere, egin behar duzue jaurtiketa bat, ikusteko noraino beldurra sartu den zuen buruetan. Orduan, zera, egin beharko duzue... Smart. Spirit. Bai, Spirit. Lau. Lau, bueno, ongi. Lau behartzen nuen. Vale. Ongi, bai, esan bezala, zuen historiak eta esperientziek berdindu dute hemen ikusi dutena. Baina hala ere odola darie burdinezko damei. Eta zuen eskuetan sentitzen duzue, hori ekiditeko moduren bat aurkitu behar duzuelako. Bale, itzultzen gara, gora? Joker, Boris. Bale, Borisen lehenengo instintoa trabukazo bat emate izan da Bon Klosevitzeri, baina... Bueno, esan duzu prest zenera mala. Bai, baina ikusi dut ni baino abilagoa den, espatarekin abilagoa denak bere kolpeak ez diola zer egin, eta uste dut ulertu dudala beste prioritate batzuk daudela momenturetan. Orduan, nik egingo dudana da, hurbilduko naiz ona, eta saiatuko naiz ume bat askatzen. Vale. Apurtu jarroia, odola biltzen dauen asuntoiek, apurtu edo igual? Osea, kanalizatzen du, badago kanalizazio delako zerbait, edo? Olako bat. Bueno, zuk ez baduzu, Nire prioritatea da hor barruan dagoen umea bizirik ateratzea. Vale. Bizirik. Txanda osoa ematen duzu hortan, bale? Ongi, beste batek. Morroiak hor ondoan duen baroiaren zerbitzukoaren kontra jotzen du, izan ere bere helburua da bere maisua salieri onik ateratzea hartatik, eta jakina bere perimetroa zaintzeaz arduratuko da. Orduan hurbilen dagoenaren kontra egiten du. Hau nola jakin baina zein den, claro, eske ez daude tokenak. Zuk erabaki, jarri numero bat, hori da. Vale, Claro, ez daude lotuta, ez da mapan ikusten ditugunak eta, ja. Nola asmatu zein den. Claro, zea guztia, imaginatzen dut daudela makroak makroen barruan, eta dena egon behar dela, osea... Bai. Baldin badozu dana binkulatuta egiten dana desbinkulatuta, orduan gauzak aparte nun behar dira. Honen bentak handia da, dana binkulatuta danean oso lagungarria, oso erresa. Baina ez da honen binkulatuta, eskatzen dago adizional bat. Claro, orduan da. Claro, dela, baina masterren perspektibatik da, partida prestatzearen lana plus aprobat entorno osoaren programazioa. Vale, bueno, bederatzi atera du, vale? Eta paradan 5 du, orduan izango litzateke gehiseiko bat, ez? Gorakada batekin. Bai. Vale, pues botatzen du, horrengoak botatzen du, mina? Vale, eta estan da iken du. Vale, 13 atera duenez, txikitzen du, vale?
espata sartu dio bururaino. Rakatraska! Morroiak Manfreden demostrazioa ikusi dago eta inspiraturik miliziano hori. Alaxe da, ez? Denotzako inspirazio bat zara, Rammstein. Vale, oso ongi egin du. Morroia ez dakigu non bilatu duen, eta ez dakigu ere bere ikasleetako baten, baina espatarekin arraioa fina da. Vale. Manfredek egin du bere erasoa. Esmeralda, Kiribasi. Vale. Ikusi dut nola Manfreden espatak ez dion ezerrein baroi horri, vale? Eta gustatuko litzaidake provokatzea, nola da, zorabiatuta usteko. Osa, provokatzen badut, gorakada batekin zorabiatuko nuke. Horrek mekanikokin nola funtzionatzen du, exactamente zure gorputzaren ze alderekin egingo duzu hori? Ez, ahoarekin. Vale, berak botatzen du. Bai, da Smarts kontra Smarts jaurtiketa bat. Bale. Egiten duana da, pelikuletan agertzen dena, besteari iseka egiten diozu, eta bera momentu baten azten da, baina nola, eta orduan, momentu hori... Xabik ulertu dau, provokazio, baina provokazio sexuala. Bai, bale. Izan daiteke, nire abantaila da oso guapa naizela. Bale, ados. Orduan, horrek ematen dizu karisman zerbait, ez? Hori da. Hortik noa. Vale, baina kontua da, hau dela, intimidatzea edo provokatzea. Eta ez dut uste provokatuko duzula orain limurtuko duzunik forma sexual batez, edo bai? Ez dakit, baina egian nire karismak lagundu dezake, edo ez. Hori jazuk ikusiko duzu. Nik uste dut, karisma egoera honetan ez dakit. Orduan jungo naiz, oso nola da, oso itxusiak erabiltzera eta zengo diot denetarik. Provokatu, ez? Bota provokatu. Gainera, hau bero bat naiz. Osea, hau da nire lana. Vale, bereak eta bi botatzen dizkiozu. Hori da. Eta bota behar duzu orduan, izango litzateke bere Smarts nire provokatu guren kontra. Bai, nik Smarts bota behar dut. Vale, eta beni bat erabiliko dut, ze 20.000 dauzkat. Vale, beni bat erabiliko nuke. Zazpi beni dauzkatu, joder. Ez que, bai, gauza da, oza, berez ez nuke horren beste izan behar, baina gauza da, Combat Trackerrean behin baino gehiagotan banatu izkiguzu kartak eta Joker bat tokatu zaigun bakoitzean, beni bat banatu diozu bakoitzani. Bale, ordu nik berez bost izan barko. Hostia, nik ere bai. Vale, venga, pues erabili itzazu, Vale, ez dauzkat zazpi bost dauzkat, vale, baina, bueno, bat erabiliko dut eta berriz botako dut. Vale. Eta hori bai! Eta ez badut gorakada batekin provokatu, ez dakit nola provokatu gizon hau. Eta nik bota behar dut, Smarts, ez? Smarts bota. Amazazpi baldin badauka ere aguantatzeko hau, ala ere? Bueno, argi eta garbi. Vale, urrengo erasoan izango duzu, gaimi. Ados. Da, esango dio... Eta gorakadarekin egin duzunez, zorabiatuta. La problema bakarra da, provokatu duzula, exactamente babestu behar dugun tipoaren exactamente ondoan. Zesan dut. Bai, agian etorriko zait niri joka, baina bueno. Esango diot, agure puta hori, zure zakiak kakahuete bat baina gutxago balio du. Hola, oso itxuseak erabiliko ditut. Vale. Milizia 3, bueno, ez dakit mugituko dut bat, eta erasoan Rammsteini joango zaio, vale? Batako dut. Bost, eta galtzen du, aukera. Vale, beste batek. Salieri jaunak. Beitu, Salierik badu magia bat egiterik. Da, marioneta, ez? Ibiltzeko norbait bere alde egin dezan
botatzeko edo egiteko alako zera hipnosi bat, ez? Orduan, bi txanda beharko ditu, baina hamar duenez, ausartuko da botatzen orain, bale? Kenbi jarrita. Kenbi, bi txanda dituelako prestatzen, baina bi txanda horiek saiestu nahi baldin baditu, ordaindu beharko du horrengatik, eta kenbi. Malus bat, bai. Hori da magia rituala. Hori da. Orduan, botatzen du, zazpi, lortzen du, ez? Lortzen duenez, Rammsteinen atzean dagoena bere alde, eta bere alde egon daiteke minutu bakar batez. Minutu bat dira, txanda bakoitza da 6 segundo, hor da, 10 txanda izango lirateke. Bale? Orduan, Rammsteinen atzean dagoena, eta lehen faltatu izan zait, morroi horri edo zerbitzuko horri gehitzea gehi bat, bere lagunaren, erdian harrapatu dutelako Rammstein, baina hori pasadaia. Orduan, bere esanetara bihurtzen du, eta orduan agintzen dio, hor goian dauden, horietara hurbiltzea eta askatzen hastea, bale? Hurbiltzen dugu gora. Ongi, hurrengoaren txanda. Beste milizia bat. Bale, milizia inguratzen zaio lehen Saliriren morroiaren gana, morroiari eta botatzen dio. Aurkitzen du. 3, eta huts egiten du. Hurrengoak, gauza bera. Ez hurrengoa Kiribasiren gana doa. Eta ikus dezagun. Kiribasi. Ez da ataque de oportunidad, lako gozaren bat. Bakarrik alde egin nahi duzunean borrokatik. Bale. Zerratik mota du. Bale, automatikoki. Eta orduan, bai, irten da bere zorabiotik Rammstein. Mekaguen. Rammstein ez, Mulhofer. Mulhofer, bai, hori, Mulhofer. Eta Mulhoferrek, bale, berserker moduan dago bere eromenaren sekulako gorakada horretan. Eta orduan, tira, hor aurrez aurre duen Rammsteinen kontra egiten du. Zabagen badago, defensa total edo... Bai, badago. Eskerrak. Eta zazpi ateratzen badu ere, ez du lortzen Rammsteinen parada edo gorputzean asmatzea. Orduan, hurrengoa. Oso ondo Rammstein. Aguantau. Milizia. Beste milizia bat. Urrezko espatak dazka. Bai. Hori begia. Joaten zaio, berriz, Rammsteinen kontra. Beste sandwich bat. Eta, bai, beste sandwich bat. Gehi bat jarriko diot. Hauek ere egin dezakete eraso basatia. Sánchez? Bai. Orduan, gehi 3. Eta orain komeni zaie eraso basatia. Vale, Rammstein. Bai, iniziatiban azkenak bazarete eraso basatia. Baina huts egiten du ere. Huts egiten du 6. Claro, eraso basantiak usten zaitu defentsa okerra goarekin, ez? Hori da. Bai, gauza bera. Eta orain gehi 2 izango du, gehi 2 eta gehi 4. 2 eraso basatiagatik. Gehituko diot. Eta 2 lagunak dituelako inguruan. Rammstein baduzu barrido egite, ez da? Nik zaiza da hori. Imaginatzen baiet. Barrido da hola... Bai, badaukat. Danak aldi berean. Txope bihurtzen. Eta ala ere motz geratzen da. Ondo Rammstein. Gehitu du gehi 2. Eta gehi beste 2 sartu beharko lituzke. Izan ere jarri dio... Bota gehi laukin. Edo berriro bota gehi laukin.
Ez, baina orduan pasako nuke. Bai, azkenak eman dio, ez? Bai, Gehiago esan duzu daukala, bai, ez? eta bakarrik markatu du, baina nik jarri diot eraso bortitzarena, eta ez du hartu. Bueno, Claro, bueno. berak ez du kalkulatu gehi bi Vale, ondo claro, nik daudelako. jarri diot, baina tokena, bueno, ez dakit. Hori berak ez daki. Vale. Bueno, baina bota behar dut mina. Edo beste dado bat bota gehi laukin. Baita. Hori beste aukera bada. A ber, faiatzen duzu nengoen. 12, zauria egiten dio. Beni bat. Hemen ez da tiradarik, ez da? Beni da zuzenien. Bai, beni bat eta izpiritua. Tirada, osea, beni bat gastatuta indezakezuna bai, zauriak xurgatu. Bai, hori. Hola egin. Eta bai, hemen bakarrik zorabiatuta zaude. Ez dago, edo bai, 12, bai, badu. Bat pasatzaio, ez? Bai. Orduan... Orain bota surgatzeko... Bueno, eskorein bota arduzu, bestela gero ezin duzu surgatu. Eta tirada hori da benian abiliotelako, ez? Bai, eta gaizki atera da. Orduan... Beste bat erabiltzen dut. Vale. Orain bai. Kendu duzu, ez? Bai. Bai, lau atera berra. Vale, kentzen duzu eta lortzen duzu, ez, zorabiatuta jarraitzen duzu. Bai. Vale. Osea, mentik aurrera ez izan defendatu. Bere txandan, halko du espiritu jaurtiketa bat egin. Eta gainditzen badu, orduan bai. Egin ahal izango du, bestela, pues, paralizatuta, ez? Resakarekin jarraituko luke. Ez da paralizatuta, baina zauri bat egitekotan direktamente zauria sartzen zaio. Osea, gorakadari gabe zauria ingo lio. Osea, pixkat arriskutsua da zorabiatuta egotea hor, hiru PNJ-en erdian. Vale, Baina badauka, beni bat pagatzea zorabiotik ateratzeko, hori ere alda. Uste dut hemen, behar baino miliziano gehiago daudela. Miliziano guri. Bota gehiago. Zure eskinen ez da osasko, hortan adoz gauz. A ber, baina barrido batekin aldituzu hiruak hil. Hil, bai. Bat, 2, 5, 6... Ez, 6 daude. Nik esan guruke baduzula, A ber, ezin nahi sartu zure fitxan, baina... Bai, badaukat. Bota barrido bat. Itxaron. Barrido goratu da, bera, atxera eta ostikada. Hori da. Jadoken. Beira, combat track ederrektik eramaten bali maituk tokenak, bai geratzen dira hartuta. Zenbakituta, ez? Bai. Gogorra gostiatzeko erabili daiteke beniak, ez? Tirada errepikatzeko. Baina ez plus bat emateko. Ez plus bat emateko indezakezuna da, edo apuntatu, igual... Txanda bat eman apuntatzen loko gozak, ez? Ez, txandan bertan, baina botatzen duzu malus batekin. Osa, bonifikadore negatiboarekin. Burura eman nahi badiozu, pues igual da, -4 tirada, baina gero gehilau mina. Orduan, batzutan konpensatzen du. Edo armadura badauka, armadurarik ez daukan toki batean emateko. Ados. Vale, eta bat kendu behar nuen, izan ere, bat akabatu du Salieriren morroiak. Orduan, eman dezodan, hau. Txuf! Vale, bat dago hor, beste hemen, listo, banatuko ditut eta hau zein den nola jakin, vale. Vale, morroiaren kontra egiten du. Bi, 0, ez errez. Vale, beste txanda bat orduan orain. Lau.
Bueno, morroia berriz. Saiatzen da, aurrez aurre duenari min egiten. Bi berriz. Milizia, bost. Vale, hor buruz burukoan saiatzen da ematen berriz. Eta, bueno, orain erabiliko du gehi bi. Bueno, ez diot eman berdin. Jarraitzen du, Kiribasik. Vale, gauza bat, ni begiratzen ari naiz, Osakoskiren norabidean, momentu batez ikusteko, egiten ari denak zehozebaitarako balio duen edo ez. Ez dakit, oraindik ikusi dudan... Por cierto, eskuirmoak ditut. Eta ordun saiatuko naiz nire aurran daukadan morroia akabatzen, baina hori jakin nahi nukea zer moduz doakion Osakoskiri. Barkatu, bota behar dut lauko bat, ikusteko zenbat odol ustu diren. Koroko zenbat lagun bi, kenduko ditut bi, salbatzen dituzuen batzuk, vale? Vale, bik ja beste mundu batean daude. Vale, listo. Non ginen, vale, Kiribasi. Aurrean daukadan miliziari eraso ingo diot. Vale. Eraso basatia, izatez. Vale, nahi batzu jartzen ditut... Jazta jarri ditut. Jarri didazu. Vale, gainera botatzen badiot erasoa emango diot? Bai, ez? Bai. Orain... Vale. Zergatik Vale, ez beni da, bat gastatuko dut, beste bat. Bai, baina zergatik ez da atera gehi bi. Hori, ez du egin gehi bi. Ez duzu zertan erabili beharrik. Hoi, eraso bortitza. Bai, gehi bi izango zen, osea, 6. 6 ekin emango nioke? Bai, bost du, orduan, bai. Vale, orduan, mina ere gehi bi da, pues, jarri diote gehi bi. Bai. Bueno, orain gehi lau jarri zu. Vale, zuzendu diot gauzatxo bat eta... Barkatu. Vale, bueno, berdin, akabatzen duzu. Vale, ongi. Esmeralda. Uluaka eta nire labana bere lepoan daukan bitartean, izten naiz. Joder, Osakoski, zaustiatan ari zera! Zaiatzen ari naiz, odol asko dago! Baina bizirik daude dozer! Baietz uste dut! A ver, zein da desagertu dena. A ver, ez dut ikusten. Hau zen bosgarrena, bale, hau kendu behar dut hemendik. Bale. Lau. Bale, hau da. Laugarrena. Erasoa hemen. Bale? Edo, salieriri egiten dio eraso. Salieri portien egiten da. Salieriri egiteko, Postian atzien da. besterik gabe, jarriko diot eraso bortitza. Nik ez dioten barazurik egiten, ez da? Nagoen tokitik? Eta gainera, bueno, ikusi behar dugu, erasoak molestatzen baldin badu, edo traba egiten baldin badu, besteak galtzen duela bere, bueno, etxizadutako morroia, bai. Orduan, egin behar altuen jaurtiketa bat ikusteko galtzen duen kontzentrazioa edo bere magiaren zertzen. Bai, egin barko luke, ez? Bigor edo espiritua. Bueno, ez du kolpatu oraindik, ez? Hori da, kolpatzen badago bakarrik. Bai. Berdin du, Jon, bestela. Igual ez dio mango. Ja, hori...
Hori ere, baina. Bueno, horrengo txandan bestela, behiratuko. Ai, kaka. Men magia. Bilatuko izut nik, lasai. Vale. Vale. Bere... Vale, lehendabizi mina jaso behar du. Vale? Orduan botako du. Batekoa. Bueno. Sastagaia sartu nahi izan dio hor aurki gurpildunean, baina arraioa estropozu egin du eta kolpean jo du aulkiko eskuden txiki horrekin. Pomba! Eta erori da lurrera. Venga, segi. Jarraitzen du orduan Salierik mantentzen bere magia hori, ez? Ikusten zaizkio begietan begirada galdu, baina gorri bat, ez? Izpiak aterako balira bezala eta bere eskuarekin konposizio bat irudikatzen ari da bere garunean. Vale. Orduan, magia hori egiten duen artean, ezin dezake besterik egin, ez? Mago, ez da, ez dakit. Nik baietz esango nuke, ez? Bueno, ez dakit. Nik ez dut hemen ikusten baietz. Ez duk erabaki bestela, ez du importan. Vale. Ezin du. Aiba. Hemen zerbait behin. Vale. Bueno, hurrengoa. Manfred, bota behar duzu lehendabizi Zorabiatik irteteko jaurtiketa. Zer bota behar da? Bigor, zen, hemen. Eta faiatzen baldin badut, gastatu ez espiritua. Espiritua hemen, ere, bai, bale. Faiatzen baldin baduzu, erabil dezakezu beni bat, bai. Baina bota behar. Zuzenean erabiltzen baldin baduzu benia, ez duzu bota beharrik. Hori galdetu eta faiatzen baldin badut beni erabiliketen... Bai. Vale, gastatu bat. Baina ez gastatzearen beti lehenengo bota bazpada eta orain libre zaude egiteko nahi duzuna. Zede baldeko ekintza da. Mugitzen mugitzen baldin baduzu, orduan bai jasotzen duzula von Mühlhoferren eraso bat. Osea, deklarau bida... Eta egin dezakezu bai defentsa total bat, eta orduan edo borrokatik ateratzearen ekintza bat, eta... Miliziari atakatzen hori. Baina defentsa bat eginez bai, mugi zaitezke, baina biko parada lortzen duzu eta mugi zaitezke. Baina erasoa jasoko duzu berdin. Berdin jaso behar baldin bat erasoa miliziari atakatzen dut. Ona. Esto bota susi, baina... Vale. Utzi duzu, vale. Listo. Boris. Borisek izan du inolako arrakastarik? Txanda osoa kaiola irekitzen zehazten? Vale, salbatu du bat. Vale? Vale. Orduan orain zer egiten duzu? Salbatu du zer, umia ondo da? Bai, salbatu du, askatu du. Lortu du bat askatzea.
Eta horrek badauko efekturik orokorrian... Bai, horiek direnez, baroiaren indar eta sena, baroiaren indarra, bera da. Indarra edo, bueno, bai, armadura edo... Bai, haien odola xurgatzen ari zen, ez? Gogortasun. Bere defentsa indartzeko. Zer egingo dut, jarraituko dut umeak askatzen, edo nahi duzue kapullo horietzen gana joatea oste pare bat banatzera. Nik hemen kontrolatuta daukat. Baina agian kapullo hori ezingo dugu hil, ez badugu... Boris saiatuko da aldi berean bi kaiola askatzen. Bere esku sendoak, esku irmoak habilidade erabiliz. Vale, oso ongi. Hortxe eman behar duzu beste txanda oso bat. Hirugarren milizianoak beste bat eskatuko zauen, ez? Hirugarren... bai, hori ere, ez dugu askatu lehen, ez? Baina oraindik ez zaio iritsi. Zein da? Hirugarrena. Baina azkena da, bai, bere txandan, askatuko dugu eta biz. Milizia bi. Vale, Ramstein hor dugula, ardezala egur pixka bat. Shaken dago, tipua. Vale, orduan bota behar du Spirit, ez? Bai, Spirit. Bai, orain txe jaso du... Bat, baina erabili behar du beni bat. Masterrak ditu jokalariek hainbeste, jokalariek hainbeste, hainbat jokalari hainbat beni, ez? Bale. Orduan nik gastatzen dut bat. Eta ateratzen da zuzenean Shakenetik. Eta eraso egiten dio. Eraso bortita. Vale. Eta gehi bat. Ondoan dagoelako. Vale. Zergatik ez du markatu. Bueno, bost izango litzateke. Eta 8 du, ez dio ematen inondik ere. Vale. Ramstein, ez milizia, 6. Sei ez dago. Bueno, akabatuko. Milizia 3, ez? Morroituta dagoena. Bai. Bueno, morroituta edo... Vale, ez, auken du behar du. Milizia bi, zergatik pasa dugu, egin du zerbait? Bai, vale. Orantxe erasotu du. Bai, milizia 3. Vale. Ongi, hau, askatu du, eta beste bat askatzera joan da. Eta horrek badu eragina... Gunter jaunarengan. Gorakada jaisten ari zaio, ez? Bai, gogortasuna... Gogortasuna. Ahuldu zaio pixa bat. Egin batean. A ber, non da. Salierik kontzertu hau ikusi egin nahi zuen. Alaxe da. Vale. Jeitsi nio. Nik ez dute zer esan nahi, baina... Gozatzen ari da, ez da? Bai, nik uste du bi hauek daudela rollo raro batean sartuta. Bai, guazen eskola umeak sartzea, urdinezko damatan. Vale, orain bota behar dut berriz. Ez? Bai. Karta banatu. Bota berriz zer, bota dozu, ja? Boris, ondo Boris. Zer egin dut? Joker bat. Baitu. Gehi duzu. Nola erabiltzen da, jokerra? Berak botako dizu, gehi emango dizu erasoan eta minan. Aparte, egin nahi baldin moduzu eraso bortitzen bat, edo zerbait. Eta beste beni bat oparitu digute. Kontua da, hor, erabaki duzula, oiek askatzea. Bai, horretara jarriko naiz, nire atentzio oso horretara.
Orduan, besterik gabe, pues, deus esten duzu jasotako jokerra. Erabilin ezake jokerra nolabait egin nahi dudan ezoiko ekintza da bi kaiola aldi berean zabaltzeko horretan onuraren bat hartzeko. Horretarako ja baliatu dituzu zure esku irmo horiek, orduan ja. Bikaiola horiek aurreko akzioa etzan? Ez, txanda hauetakoak dira. Beste askatu du, eta orain bi hauekin ari da. Orduan, txanda osoa emango du hauek askatzen. Baina aurreko txandan esan dau bi hauek askatuko zituela. Bai. Bai, aurrengo txanda da. Urrengo txanda. Gauza justo tokatu zaiola iniziatibaren amaierako partean eta justo tokatu zaio berriz hasieran. Claro. Bai, gertu... Txanda pasadau, teorian, hauek askatzen. Orduan, kaiolarik askatu da, edo oraindik ez? Nik esango nuke, lehenengoa gastatu du, eta orain eman behar du hau osoa askatzen bi hauek. Bale, orduan, nik esatutena, praktikan bi txanda gastatzen dauela biak. Ez, bakar bat gastatu behar du biak askatzen. Claro, baina aurreko txandan esan du. Berari tokatzen zaion urrengoan, bi hauek askatuta eta beste batekin hasiko da. Osa, hau hirugarren ronda da, ez? Hirugarren ronda hasi da. Lehenengo txandan esan du, bat askatuko dut. Orduan, bigarren nila askatuta zegoen eta bigarren rondako ekintza izan da, bi hauek askatuko ditut. Nire esku irmoekin. Eta orduan, hau da hirugarren txanda, baina tokatu zego justo bi, osa, segido bezala. Ez? Edo, itxaron beharko luke beste ronda bat. Orduan askatuak egon beharko lirateke. Hori da esan nahi nahu. Orain askatu ditu. Nik ere orain txerrortu dut. Bestela akzioa galtzen dau, edo akzio horrek bi txanda eskatzen dau. Bai, arrazoi osa duzu. Bale, orduan, enten diot, besteari, ahaztu ez dut, Jarraituko dut askatzen nume moko hauek, ez? Eta bai, zer egitea. Bueno, baduzu jokerra. Igual tiro bat joko diot, kapullo bitzeri, Ez. Bueno. Ez jarraituko dute umeak eskatzen. Ez duk erabaki, baina gehi duzu aparte, Umea eskagintza ara zentratuko naiz. Vale. Umea eskagintza gehi. Hori da. Beraz, hiru. Vale. Orduan, itxaron, vale. Ramstein? Bai, nik milizianoi erasutuko dut. Eta ni? Pasandu da? Saltatu izatxu. Eta ez du igotzen uzten orain? Bueno, bagintzat... Bai, eskuz digo. Ez? Orain, bai. Balzu eraso bortitzak entzen dugu, edo? Utzi, porque erasotuko dio torrondoan dago nari. Vale. Osa, Salieri erasotzen saiatzen ari denari. Salieri dago pixkat kontzentatuta beste rolloan. Bai. Kontua da, besteak bat atera duela eta lurrean dagoela. Osa, akabatu dezakizu. Arrapatu duzu, hori, lurrean pentsatzen jarrita zertan ari ote den, Jode. Eta... Nik eskasa, deni bat azatu. Eman diozu, venga. Ematen diozu. Ematen aldiok. Bai. Lurrian dau, eta zuk eraso bortitzat, bi, eta gehi. Nola gertatzen exactamente indefentson lurrean dagoen norbeten kontrako eraso bortitz bat? Osa, zein da ideia? Bueno, besterik gabe, gehi bat eman genieza joke, aparte. Vale. Eraso bortitza, bota beharko zenuke, bat, Salieriren ondoan zaudelako, gehi eraso bortitza bi, gehi bi, pues hor lurrean erori delako, bestea, eta flipatzen ari da. Vale, orduan mina botako diot, ez? Bai. Uste dut bota diozula lehenengoan Salieri. Eta ez... Parkatu. Vale, baina berdin du. Eta amaitu da partidea, Salieri hilduzu. Ez, utzi duzu hor zora biatuta.
pasa diot, ez bai. Gauza bat, ez dakit erabiltzen ari garen arau hori de sangre y redaños, oinaze jaurtiketak ezin dira errepikatu, za? Bai, hori ez. Vale. Vale. Rammstein, orain bai. Hala. Eraso bortitza egin duzu, vale? Ez, bortitza ez dut egin, Vale, jarrita izan... Milizia bik dauka eraso bortitza. Vale, ez. Jartzen du bortitzarei bi, botatakoetan. Bai, baina nire tiradan ez da hogeitu. Gehitu da buena da, milizia bi eraso bortitza, miliziaren izena da aldatzen da buena. Vale. Bai, egia. Vale, bai, jode, begira. Vale, akabatu duzu orduan. Listo. Milizia bi. Eta baina adibidez, Manfred, jarraitzen duzu zorabiatuta? Ez, bestela ezin gara. Aurreko txandan kendu eta berriro mina iten baldin modostia orduan egongo nintzake. Vale, milizia 3 askatzen ari da. Baina, orain, hau bigarrena denez, askatu beharko luke hau, ez? Bai. Vale. Ongi, non dugu gure baroia. Vale. Listo. Morroia, venga. Morroia, MVP. Barroia hongo da superposik gurekin. Milizia 5. Eta gehi bi gainera erasoan, venga. Erasoan ditzen ez. Vale, eta ara doa. Non dago morroia 5. Batekoa. Toma! Bueno, uste dut, ezpata erori egin zaiola lurrera, oraingoan. Vale? Galdu du konzentrazioa eta... Hori. Urrengoa. Salierik mantentzen du. Bere begirada eta bere magia. Baroia. Berserkerrean dago sartuta eta Rammstein aurrez aurre duelarik bere ezpata zorrotzaren ahoa probatzea nahi du. Eta ara, bere rapier politarekin. Jaska. Ai, bota diot Rammsteini. Ez da izelatik ez ben. Rammstein ez dudalako jarri. Vale, ya está. Rápido. Joder. Zenbat atera du? Nis? Lau ebi. 6. Utxe egin du, jaun Andreak. Ondo. Milizia bota du, laugarren ezin da. Bale. Ez du gainditu, baina erabiliko dut. Ez dut erabiliko. Venga. 6. Benirik. Milizia 5, azkena. Vale. Venga. Ezpata galdu dunez besteak, bueno, ez du esan nahi, ies egin edo saiestu ezin dieza jokenik. Milizia 5 ez da hui eziten bere lagun guztiak nora hiltzen da bitzen Ba ez, beldur gehiago diote baroiari. Vale. Hori aldatzera, doa. Erasoa... Morroiari. Batekoa berriz. Baina bat baldin bada, zergatik eman dio. Hit. Bateko atera du gehi bat
3 izan da. Gehi bi daukazu. Baina parri 5 du. Baina... vale, ez. Morroiak eraso bortitza zuen, kenbi, paradari. Vale, baina bat atera duenez utxe egitea da. Orduan, tira, besteak lortu du ongi. Ez? Bat ateratzen denean, Sánchez? Printzipioz ez du zertan pifia izan behar. Ez du zertan? Vale, ba. Esango nuke ez, pifia da ateratzen bazaizu bi bateko. Vale. Bai, baina honek ezin ditu bi bateko egin. Ja, ez delako, ez, besterik gabe utxe egitea da, baina ez da utxe egite bere, ez du zertan izan behar utxe egite berezin. Osa, zuk eragitzen hori. Vale, ba... Utxe egitea da, baina efektu berezia opzionala da. Vale, ba, orduan... Ez du zertan utxe egite izan behar, iristen bada, ematen dio. Eta, zauri egin dio. Momentu txarrean. Erabaki du morroiak, Saliriren morroiak ezpata galtzeko. Izan ere besteak saietxean ondo baino ondoraino sartu egin dio. Pero ez egu importa, ez? Eta... Hombre, ni ondo jaustegaten danak importa jat. Vale. Laugarrena, Joker bat. Baina hau ya, Jokerra... jaso duena hil berri dute. Bueno, bordoan Borisei eman. Hala, ebidez. Nik ondora betzen ditut. Botatzen dut berriz. Bera, Ramstein. Ramstein, egurra? Mugitu nik ez da, Bai. Vale. Jarraitzen dau tipua gamazazpik, bueno, igual da, bere ataka bitzak, Zuk joiozu eta berzen pasatzen den. Horrega. Mierda tirada. Ez. Hit jartzen, no? Bai, karo, berak iru dauko, ez? Parri iru dauko eta bera dau berserker asunto hortan. Bai. Ez da defendatzen. Bueno, erotuta dagoenez, pues tira. Ai. Baina ez. Amazazpi dauko oraindik aurroiak, Ez. Hori agertzen da, bueno. Ba, nik ez. 11 jarri diot, zergatik ez du aldatzen. Nik aldatu behar diot edo? Bastakit. Nik fitxan aldatu diot. Baina tokena eta combat trackerrean 17 eukitzen jarraitzen da. Orduan ez daude konektatuta fitxa eta... Bai, fitxa eta trackerra konektatuta daude, 100%. Fitxan jarri diot 11. Emanente, ez dakit, ez dakit zeratu. Bueno. Pasa diteken. Bueno, zukein kalkula, dadoak hor daude, euska... Bai, 11 du, ez dio ematen. Milizia iru. 8. Ez du ematen, ba, orduan ez du... Bai, milizia irun txanda da, orduan. Nola, markatu? Hirugarren milizia noan txanda, orduan. Bale, bai. Urrengoa. Bai. Vale, milizia. Vale. Bueno, honek askatu du beste bat. Eta... Ba, kenduko dio... Vale. Jaitsi zaio, desente. Ba, nik eske, bestela ez dut modurik aldatzeko, zein den bere gogortasuna. Ez bada bere fitxatik. Bai, fitxan aldatzen da, bai. Bai, nik aldatu diot, gero... Trackerrean agian... Trackerrean ezin dizu aldatu? Ez, hori saiatzen ari naiz, baina... Ez, printzipioz fitxan aldatu badiozu... Bai, nik fitxan aldatu du. Hostia, klaro, baina... Ez ez dira pertsonaiak. Claro, vale. PNJ-ak izanik... Claro, zuk aldatu diozu, baroi deitzen den PNJ-ari, baina hogei PNJ hon daitezke baroi. Bai, orduan egin beharko nuke PJ bat. Ez, besterik gabe zuk eskuz kontau, edo bestela gauza negatiboak hor jarri. Osa, en plan, trackerrean. Vale. Bueno, milizianoak bat kendu du. Eraman dut gora? A ver,
11 zeuden lehen. Bai, Oain 10. bai, listo, vale. Hau kendu du, beste baten bila, no? Honen bila. Zeinen txanda da? Salieri. Salierik mantentzen du, bere. Baroia, venga, akabatuko aldu Rammstein egunen batean. Ez. Eta? Eman dio? Zazpi, sortzi zuen. Erabiliko dut beni bat? Egin dezaket, ez? Bai, noski. Eta berriz. Jaurtiketa onerarekin geldituko zinen. Egin daiteke berserker eta eraso bortitza aldi berean? Baiatuko dizut. Baietz esan. Ezin daitezke pilatu. Ezin dira pilatu? Borra rotxamor solatzen duzta, baina izan lik, Berserk hori ez dute, ez dakit buruz, baina pilatuko dizut. Bueno, bota dut horrela. 13, Rise batekin, ongi. Venga. Eta zauri egin dio. Zauri bat. Rammsteini. Vale. Erabileket beni bat, ez? Muñera bibida. Baina zure txandan hori, ez? Edo momentuan. Soak erida jasotzen danean, ez da momentukoa? Sánchez, barkatu? Zer barkatu? Bere txandan erabili behar duela benia. Ez, oraintxe. Vale. Mierda. Erabili beste. Ez daukat. Nik emango diot. Zeren jokarrak urten dienien niri ez duzta suma, gainera. Ez da izagatik, baina bueno. Segurazki ez neukelako, ez talako segokion tokena, baina bueno. Bat emango dizut, hori. Bueno, masterrak usten badu, printzipioz. Bai, usten dut. Bota? Baina ez daukat benirik. Bai, nik eman dizut bat, bota. Eman dizute. Baina ez daukatela fitxan benirik esaten nabil. Ez, bueno, bota dut, txatera bota dut. Zugatik bota du, orduan. Bota ez. Ja, baina nola erabiltzen da txatetik. Ez, bota berriz. Osea, egin jaurtik eta berriz. Zuzenian datua? Bai, bota berriz. Zergatik bakarra atera zaitu. Ez, doa bat ez, bota bigor. Eta ez. Lau, ez? Eta roll guasa natural guan atera du. Ez? Trade roll. Trade roll. Bai. Kasunetan ez du importa. Hori da skill batzuetan. Vale, kentzen du bat, ez? Zauri bat. Exito bat, zauri. Baina jarraitzen du hori. Shaken, bai. Sí. Vale, bueno, jarraitzen du orduan, ez? Milizia 5. Vale. Zein da milizia 5? Mugitu dana. Rammstein akaba atera doa. Vale. Eraso bortitza, gehi bat, aldamenean egoteagatik. Eta... Bost. Gehi 3. Hit. Vale. Eta... Begira, gangin up, berak kalkulatu dio. Bai. Vamos, bi zauri. Kideari beste beni bat pasako diot. Txoi. Bueno, ez dizut pasako daut, gainera. Eta bigor bota bidot, ez? Bai. Eta bestela bota beharko du. Eta jauzi dira, Orduan orain bota beharko duzu zauri garrantzitsuen zerrenda. Ez, tori beste bat. Ez, nik ere bota dezaket, Lasai. 6,2, ez? Vale, orain pasat. Kentzen duzu bat. Bat bakarra. Bai, ikauen. Bat bakarra, orduan kenbizen beharko luke. Bal.
Bale. Bigarren zauriagatik, ken bat bakarrik? Zergatik agertzen zaio ken bat, eta ez ken bi? Ken bi agertzen da. Ken bi agertzen da. Baina combat trackerrean ken bat jartzen du, wounds. Bueno, baina hain bakarra daukadalako. Claro, bat kendu du. Kendu indot. Vale, baina hiru zenituen. Ez, bi. Vale, esan da zuen. Ez, osea, bat xurgatu du lehenengo, osea, aurreko erasokoa, eta horren bi pasadizkiozu. Vale. Orduan bat. Xurgatzeko botatu eta bat xurgatu du. Bestea, orduan norain dena, minus batera botako. Bai. Ongi, eskerrik asko. Vale, Kiribasi. Kiribasi, Andrea... Kiribasi bazuen magia ere, Baina... Baina... Basoan erabiltzeko, akaso? Bai. Momentu honetan ez da oso erabilgarria, ezin naiz lurrean sartu. Ja, horregatik. Bai. Baina, ingo duana da, odolostea ingo dut, aurrean daukan tipoarekin. Zertan hori? Miliziano lau, uste dut, shaken zegoela, zik ez badiot ematen. Vale. Miliziano lau. Vale, with rice. Eta damage. Vale. Venga, bai. Bueno, berez, ja pasadiot, mina bota baina. Luze gainera. Igual bai. Vale, pues hor dago. Vale. Bueno, Boris Osakovskik, beste bi. Baroi, bakarrik gelditzen ari zara. Baroia. Vale. Baroiak orain 8. Armaduran. Edo gogortasunean. Vale. Bastante... Milizia... Asekibleagoa da, baina ni jarraituko dut, Milizia lau... da, akabatu duzuna, vale. Listo. Ez dago gehiago. Urrengo txanda. Ai, uste nagoen joker bat okau jatena niri, ez milizianoi. Milizianoari. Bueno, venga, hor gauden ez. Egurra. Ramstein entzat. Toma, ya. Vale. Ulba. Eta... Toma. Zenbat benin nahi dituzu? Danak, zakit. Vale, orain bai bota behar duzula. 3 zauri dituzu? 3 baino gehiago, ez? Baina xurgatu dezake. Hori da. Bai, baina... Baini bat? Borisek eman dizu bat, bota xurgatu hori. Bai. 8 bat... zenbat xurgatzen? Orain 3 zauri ditu. Ez? 3 zitu, Lehen euken bat. Ez, baina... Lehen bat zuen, orain 4. Bat kendu du. 2 xurgatzen ditu. 8rekin 2, bai, bale, 2. Beste beni bat ere bilezaket? Bai. Baina tirada errepikatzeko. Orduan ez. Bale. Osea, incapacitado eta herida bat kentzen ditut orduan, ez da? Bai. Bai, kentzen dizu incapacitado eta 2 zauri dituzu, orain. Bai. Hostia, baina... Zorian, ekipo? Bai. Vale. Baroia. Akabatuko dugu Ramstein behingoagatik. A ver. Hostia, guztia zu jaso dituzu, Bera, tankea. Bai. Ez nien ez tankea, nien ez DPS, ez dago zebera. Eta, bueno, gehi bat bota behar nuen. Gehi batekin, bai, bueno, 9, orduan, ez litzateke raiz bat izango, vale? Ara da 8ekin tankea zara, Zazpi, zauria egiten dio. Vale. Mekanik
Venga, xurgatu beste bat. Jarri dut nik, Jon. Osea, bixo batera jartzen dugu. Vale. Osta, beste beni bat, emutu ez da zue. Bai, claro. Eskerrak, ez dena. Medio zirukin. A ver, hartu beste bat. Me cago en la leche. Ez que sako bat atara biot. Bai, seiko atera bat duzu, bai. Baina, a ber, gauza bat. Zer? Bidado botatzen ditu edo bat? Nik bigor botatzen dut, eta bidado botatzen ditu. Vale. Beste beni bat. Bai, baina berak aukeratzen du. Eserraz. Nik bakarra daukat eta izango Nik ere bai. Nire zauriak xurgatzeko. Venga. Bai, orain bai bota barko lukela, ez? Taularen bate, no? 3 zauri, lurrean zaude, etzanda, odol estatuta. Beni baten mundu ez da, eta atera dut. Engon bai. Bai, azkenekoan bai. Bale, bakentzen duzu, pues, zauri bat. Ongi. Pentsa zikatrizak eta oso sexiak direla dama askorentzako. No izango da bai. Kiribasi. Vale, a ver, nik daukat unaz en la manga. Erabiliko dut, a ver, Jon, zer iruditzen zaizu. Nik daukat miedo, vale? Aztikeria. Zure ustez, baroia orain horrelako efektu baten menpean? Nik ustez berserker egoeran egongo ez balit, posible izango litzateke. Baina berserker guztiz bere honetik aterata dagoen batengan ez du izango. Vale, orduan ez daukat inorako. Miliziano eta? Bai, milizianoaren gana. Iristen nahi? Bai, iristen zara. Vale, Bueno, pausoa izango litzateke 6 pausoa, ez? Karratu bakoitza da, zenbat? 2 pauso? Osea, karratu bat 2 metro? Izan nahi dira? Metro terdi edo 2 metro segun jokua, bai. Vale, hemen zaudela 2, lau, 6, erdibidean geratzen zara. Bota dezakezu korrika egitearena. Vale. 6 bat. Osa, iritsiko nintzen erdiraino eta 6 bat botako dut. Ikusteko, zenbat pauso gehiago emango ditudan. Bai, hori da. Eta gero, ingotzen nuke gehi 2, osa, ken 2. Eraz ekintza anitzak izateagatik. Vale, 6, bueno, iristen zara. Ekintza anitzak izateagatik, vale. Eta orduan jarriko dizut ekintza anitzak. Hori da. Jazta, jarrita duzu. Vale, a ber, pentsa ere tipoa sandwich batean dagoela, Nahizetan nire kidea, oza, horrendik espataskoan dauka, ez? Orduan, esango nuke, sandwich batean dagoela. Vale, erasotuko diot. Orduan, ken bat, ez? Bai, baina erasotu dago, baina Ramstein, ez dago aktiboki hor... Ez dago inkapazitado, ni daki dela, horrendik eraso... Vale. Baina, bueno, bera aldi berean nola dagoen ere beste batekin trabatuta, gati-gatuta, orduan... Vale. Ez duke zenturik izan. Vale, orduan, nik plus bidaukat jarrita, baina igual ez nuke izan behar, ez? Ez, kenbi eraso anitzak direlako. Korrika egin duzu eta... Vale, orduan eraso bortitza egingo dut. Hola, daukazu jarrita baino, Zero erabiltuko naiz? Eraso bortitza, jartzen dut, jazta jartzen. Itxaro. Baina enbialdiz dauka jarrita. Bai, kendu bat. Zein kendu behar dut. Bi eraso bortitza, bi efektu dauzka, bi aldiz jarrita dut. Bai. Bai, egia. Vale, eta orduan... Jarri dut. Bai, shooting jartzen du hor, itxaron segundu jarriko dut fighting, eta...
Vale, ya está. Bota. Que basura. Vale. Era zen minus bizango, 0 izango zen, baina, bueno, ez du importa. Vale. Ez minus bi, ya está. Erasoan itzengatik. Ez, baina eraso bortitza egitatik egin. Bai, claro, ez ni jarri izut lehen keren bi, bai, nire gutxa izan. Benia txakuko dut, bale? Erabiliko zu, beni? Eta emango diot, eske bestela... Bai, hori momentua, bai. Kaskatuko dute. Oso gaizki dagoen laguna, eta... Vale, venga. Bien la hostia. Vale, venga. Vale, eta damage. Pues hori, nahiz oso ona honetan, baina... Bueno, igual bai. Baina bai, zauritu duzu eta horrekin... Baikoa. Joder. Ez que iguera, claro. Dai, iguera basokotu. Bai, vale. Vale. Igarri bat. Borizen, milizia... Vale? Bai. Joder. Ramstein, aguanto pixa. Ramstein. Eta nik zoin leket, xeiken egon da, lehenengo bota inbiot, ez? Bai. Bota espiritua. Lau, kenbi, paso, ez? Bai. Ez ezin dut ezerrein orduan. Eta duzu benirik, ez? Ezin ez defendatu, ez? Bueno, defendatu bai. Defentsa deklaratzen dut orduan. Bai, defentsa... Ekintzaik egin, baina zure defentsa osoa mantentzen duzu. Zure parada osoa daukazu. Vale, hori izan galdera, defentsa deklaratzen. Gehi bi paradan, ez? Defentsa egin ezkero. Baina ezin du ekintzaik egin, zorabiatuta dagoelako. Osea, ezin du ekintzaik egin. Dezaken gauza bakarra da, defendatu, era basiko baten. Dela, bere parada... propio dukan. Vale. Defentsa egiteko egon behar du, claro. Lurrean bazaude ezin duzu zure burua defendatu, eta orduan norbait etorriko eta hala ingo izute, jazta. Baina berak bere burua defenda dezake. Parada dauka, intakto. Vale, miliziakoak askatu du beste bat, eta itxaron... Konstiente zaude, Manfred? Bai. Bueno, ez, baina zorabiatuta, ez? Vale, baina adibidez, esaten badizut bota lurrera, ulertuko zenuke mesua? Bai, baina ezin dut inak ziniorik, zan da zue. Claro. Ez bazara zorabiotik ateratzen ez? Hori da. Ulertu bai, baina reakzionatzeko gaitasunik ez nuke eukiko. Bai. Momentu perfecto da zu insultatzeko, ulertu dut. Bai. Bueno, milizianoak jarraitzen du askatzen. Bueno, ez dut bota txanda bakoitzean zenbat hiltzen ziren ikusteko. Zenbat txanda egin ditugu? Bi gehiago. Bi, ez? Bi txanda egin ditugu, ez? Bota dudan azkeneko aldiazken aztek? Bai, 3 txanda, 3 garrana. Bai, eske txanda bakoitza... Umeak hiltzen dira, koroko umeak torturatuta daudenak hor. Egin bataz besteko bat, eta... Vale, ez, hemen atera dira kenduko diot batekoa, izan ere, uste dute, estandain... ez, ongi... Eta... Eta Von Richter, barkatu, tipo honek galtzen ditu, umeak hiltzen direnen galtzen ditu bere gaitasunak, edo? Ez, normal, bere narimak surgatzen ditu eta horrek indarra ematen die, bagarrik askatzen dituzuena. Eta horren kendu behar ditut 8, orduan. 1, 2, 3, 4, 5, 8 da, sustira, 6, Hostia, kendu. 7, Hola! Vale, bueno. Nik uste dut azkenengo bi horiek askatzeko denpora bandidala. Bai, arrazoi duzu, bai. Ez que kendu barko nituen lehenago, orduan. Vale, kenduko nio. Vale, ezin diot gehiago kendu, ja. Armadura propio geratu zaionako duena, baina, itxaron, baina gehitu behar diot salbatu
direnena. Bat, bi, bost eta sei. Vale, ez da hainbeste. Bueno, 11koa armadura du. Vale, jakin esazta. Vale, da inkonstiente utzi batek, osea, zorabiatu eta besteek. Vale, milizianoa bere ugazabaren kontra abiatzen da, jakina. Ezin beste modu batean. Milizia... Eta, bueno, eraso bortitzean jardungo du. Jongo, gogortasuna da, ez? Honek zeukana alto. Bai, gogortasuna. Orduan, ataque apuntado egin daiteke ere bai, burura edo lako puntotara. Bai, egitagatik, bai. Vale, asmatu dio. Eta raiz batekin. A ber, berak hilko duen. Ja, guai legoke. Hala. Pegarik, Hogei. Venga! Seiken utzi du. Venga! A ber, hogei egin badio, sheiken ez du utzi. Pasa dio. Bai. A ber, es que, claro, nola... Amazazpi aplikau dau. 11 du. Itxaron, hemen egoten da... Hori aumento bat, ez? Bai, hemen, eramaten baldin badu kutsa honetara, esaten diguzten bat, lau... Bi aumento. Osa, hogei atera du, ez? 11 da. Bai, lau atera ditu, lau goraka da. Lau atera, baina lauarekiko, baina berak 11. Bai, claro, baina tarjeta da... Zer ez dit aldatzen uzten, 11. Orain bai. Bi goraka da. Orduan bi zauri. Hola, chaval, jode, milizianoa. Bai. Eta, bueno, ez da miliziano da, Salieri, berez. Bueno, bai, claro. Vale, aplicar. Salieri amioa. Arraski, Jarriko dio, bi zauri... Que bi, Eta esaten badigu Salieriri Van Hoffen beretan Mozart dela, igual gogo gehiagorekin erasoko du. Vale, baditu bi zauri. Hori truko bat izango zen. Eta sheiken, nago, vale? Noren txanda da? Boris, maiozu. Rakatraska! Zertzen nueno. Espata, txamanaren sablearekin. Vale. Mr. Gunther, ben sabe, ez da? Bueno, aukera daukotzu, gauzak bukatzeko. Hit with rice, ongi. Bai, daukera guztia. Eta orain? Damage, ez da? Mina. Eskubi aldeko txiko. Ona. Yeah! Unharmed! Ez, baina ez da. Ez, hori da mazazpi hartzen dagoela. Jarriko dut. Aumento bat. Zauri bat. Rice bat, zauri bat, bizituen orain 3. Pues por los pelos. Keniru? Vale, 3 zauri baldin baditu, bota beharko du... Zauri larria. Bai. A ver. Nik ez bateratzen. Bueno, nik, hau dela, zera, nire sablearekin jotzen bitartean, hau nire poniagaitik! Aitz poniagatik! Hemen. Borisek ez ditu gauzako zarki, egin duen zer, eta ez oso, lertzen. Konturatu gara. Vale. Oia alferen, ez dena dia. Kentzen du bat, ez? Bost aterata? Eneko? Bai, bat. Ez du automatikoa egiten. Vale. Egin beharko luke automatikoa, ez? Gainera, berserk zaudenez, ez daukazu minusiru hori. Egia da. Bueno, berdin. Bai, pasatzen du. Bai, hori aplikatu du, ja. Keniru duenez?
Claro, eske, zauriak xurgatzeko ez bota bere bigorra baizik, eta jun combat trackerra, eta hor egoten da botoi bat. Egoten zen, oraindik ez dut ikusten. Tracker honetan ez dut ikusten, baina. Baina, efektuetan? Edo non? Bueno, egin eskuz, besterik gabe. Bai, bueno, vale. Jazta, bota dut. Bueno, beni bat erabil nezake, beste jaurtiketa bat egiteko, ez tala? Baina... Behin bakarrik lortzen denean, ja, ezin da txanda horretan gehiago. Alduzu beste beni bat bota, hau errepikatzeko, tirada hau errepikatzeko. Baina ez beste bat. Ezin dut bi aldiz. Vale. Txiko diot, hor. Vale, urrengoa. Salierik... Bueno, Salieri urbiltzen da. Aulki gurpildunarekin, ikusi nahi du besterik gabe nola akabatzen duzuen. Vale? Eta hor jartzen da, aurrez aurre. Eta... azkena denez? Manfred. Zure... Lehengo bota enbiot, Spirit, ez da? Bai. Eta benirik gabe ezin ditu zauriak kendu, ez? Zauriak kentzeko bakarrik beniak izan da. Zurgatzeko modurik ez dago. Bueno, edo norbaitek sendatuta. Bai, baina hori, benirik gabe ezin zaitezke sendatu bakarrik. Konbate erdian ez. Ez bada magia. Bai. Kiribasi. Vale, nik horra aprobetxatuta tipoari sandwich egin diogula. Eraso bortitza? Eraso bortitza egingo diot. Eta eraso bortitza egiten didan bitartean, baina zergatik egin ditu. Deia erringo diot. A ver. Vale. Non dago? Eta gehi bat jarriko dizut zuzenean. Ez, gehi bat ez. Gehienez, bat, bi, iru. Gehi iru. Ez que hau ja da manteo bat. Iru dituzulako, iru lagun. Gehienez, lau izan daiteke bonifikatzaian. Gehi eraso bortitza. Zergatik ez ditu gehitu iru horiek? Gehi bi egin. Baina, ken bat. Aplikatu dit, ezakit zergat. Osa, ezakit. Zergatik egin dizuken bat hori. Ez dakit. Berserker horrek badu zer ikusirik? Izan daiteke. Bueno, ala ere 8 izango balitz berdina. Bai. Raiz batekin. Orain damage hori. Aplikatuko dugu. Zure momentu data. Rakatrask! Zuma, te da oso? Amagost. Raiz bat. Vale. Iru zauri. Bat falta. Hiltzeko. Horrentik bizili dago, Ederto, perfecto. Ez euskan ja iru eta usan laugarrena? Biz euskan, ez? Eta hiru garra. Biz euskan. Orain Raiz. Baina Raiz orduan laugarrena izango litzateke. Garaipena gehi Raiz, ez? Ez, nik zauri bat pasatzen diot, Osea, ezkiot bi zauri pasatzen. Vale. Osea, pasadut bere defentsa, baina ez badut Raiz bat egiten ez diot zauria pasatzen. Defentsa pasatzeagatik inkapazitado egingo nioke. Bai, baina Raiz jartzen du, badu bat. 11 du bere gogortasuna. Pasadut du justo 4 gehiago. Hori da. Zauri bat pasadiot. Vale. Osea, hemen bakarrik Raizek balio dute. Claro, osea, zauriak pasatzeko da beti, goraka da. Vale. A menos que, osea, inkapazitado badago, eta... Bai, jarraitzen du horretan eta listo. Berdintzen baduzu, ere igotzen diozu. Osea, berdinduko banu, ere pasako nion bat. Ulertzen, baina bi pasatu, bi Raiz behar ditut. Bai. Pasatuta edo zauri bat, edo Raiz batek... Bai. Behar duzu 16 izatea. Hori da. Nuke 19. Bi zauri egiteko.
Vale. Vale, urrengoa. Bai, hori pixkat estrañoa da, arau hori ulertza ez da oso... Bai, ez, beti ari gara horrekin. Bai, Rammstein. Hilda dago? Ez dago, hilda falta zaio zauri bat. Baina kontuz, uste dut txanda honetan, txanda honetan galtzen duela Salierik bere eragina. Vale. Morroiaren gan. Akabatu beharko duzu, Edo bestela bestea txikitu. Vale, horren txanda da. Milizia bost. Vale, bere... Milizia bost. Zergatik da. Gaina. Katarina, kiribasik hildau. Bai. Orduan da Boris. Borisek berriro sablekada bat emango dio Mr. Hoffman. Guztiarekin, ez? Itxaron eraso bortitza. Itxaron. Bai. Listo, hortxe duzu, gehi iru. Vale. Vale. Berserker horrek. Eta endabetx. Ole. Rakatraska! Orain, bai. Hiru raiz, bakarra behar zuen. Eta akabatu duzue. Behin betiko. Psikopata madarikatu hau, ez? Litekena da Alemaniako, Germaniako ahotsik potolo, borobil eta gozoena izatea. Baina arraioa. Zekenena eta kaltegarriena. Animalia, guztiz. Guztizko animalia. Nire sableak bere estomagoa zarkatzen duelarik txu egiten diot, arpegira eta zeten diot. Eta gainera zure opera txarra zen. Bueno, Salierik hau bete hor geratu da, esan bezala. Ez zuen inoiz pentsatuko hala maituko zuenik, baina bai bazuen nolabait bazuen zerbait gertatuko zenaren santzua, ez? Eta arraioa bere imaginazioak ez zuen pentsatuko sekula halako zerbait gertatuko zenik. Baina ikusirik gizonak zer bizia eraman zuen, ez du gehiegi harritzen ere. Hor geratu da, eserita, ez zer esan gabe. Eta zuei begira. Guazen etxera, Antonio. Bueno, ezer gehiago esateko ez baduzue, lortu duzue Baroi, Gunther von Manfred edo... Mullenhofer. Hohenfulen. Bankar Olufsen. Akabatzea. Zorionak eta eskerrik asko partida hau jokatzagatik. Bale? Ondo. Zuri, partida montatzatik ere. Bueno, ikusten dut, behar ditudala sartu ordu gehiago honetan. Osea,